Kaixo eta ongi etorri jakindunera. Gaur monomien potentziak ikusiko ditugu. Bideo honetan monomien potentziak ikusiko ditugu. Lehendabizi, apurtxo bat gogorarazteko goratuko dugu zeintzuk dien potentzien propietateak. Beraz, demagun A bat dugula. Eta A honen ber bi dugula, adibidez. Hau dana, honen dana beste potentzia batera jartzen badugu, adibidez, 3, esango genuke A ber bi ber 3 da dagoela. Beraz, hau nola izango litzateke? Nola modu simplean jarri, danok zenbaki gutxiagokin? Egingo duguna izango da. A jarri eta gogoratu bi bider 3 egin. Beraz, izango da, bi bider 3. Beraz, kasu honetan, izango da A ber 6. Hau izango da honen emaitza. Adibidez, emango diogu zenbaki bat. Bi jarriko diogu. Izuek ikusteko nola gauza bera dan. Egiten badugu, bi ber bi, eta hau ber 3, izango da, bi ber bi 4, ber 3, izango da, 4 bider 4 16, bider 4, izango da, ingo dugu poliki, 16 bider 4, barkatu. 16 bider 4, izango da, 6 bider 4 izango da 24, bidar 4, 74. Beraz, hau izango da, egiten badugu modu honetan. Dan, zuzenean, jartzen badugu, hau da, bi bider 3, izango da, bi ber 6, eta bi ber 6 egiten badugu, bi bider bi, bider bi, bider bi, bider bi, 6 aldiz, ikusiko dugu nola hau berdin 74 den. Beraz, behin aur birpasatuta, orain adibideak egingo ditugu. Kasu honetan, isa, ikusten dugunez, adibideoen berdina, baino beste zenbaki batekin. Isa, ikusten dugu hemen, eta jarri beharko dugu 6 bider bi. Bi bider 6, berdin, isa, ber, 12. Adibide honetan, ikusten dugu ja hemen, koefiziente bat dugula, beraz esan dezakegu jo, igual apurtxo bat zaila, baino berdin egiten da. Bi bider isa ber 5, ber 4. Oinin beharko duguna da, bi zatitan banandu. Beraz, ingo dugu, bi ber 4, bider isa 5 bider 4. Oin modu berresan dugunez, ikusten dugun diokan, laua bi aldagaietan dagoela, hau izango da, bi ber 4 izango da, 16, bider isa ber 20. Hirugarren adibide hau izan like apur bat trampa. Kontuan izan hemen minus bat dugula. Beraz, nola jarri bar dugu? Aurrekoan berdin. Kontuan izan bertugu bi aldagaitu ditugula, baina jakinda hemen minus bat dugula. Beraz, gogoratu, jarri barko dugula, minus 4, holan parentesi artean jarriko dugu zuek ondo gogorazteko, hemen bi bat, bider, i, 3, bider bi. Beraz, gogoratu, egiten badugula, minus 4 bider minus 4 izango dela, 16, minus bider minus positiboa, gogoratu beti zenbaki bat, ber bi dugunean beti positiboa izango dela, beraz izango da, 16, i, ber 6. Azken adibide hau. Hemen ikusten dugun, oin bi, esan dezakegu, 3 aldagai ditugula, lehendabizi 3 koefizientea, isa eta gero i. Beraz, hau nola egin dezakegu, besteen berdin. Lehendabizi ingo duguna da, 3 alde baten jarri, 3, ber 3, bider. Oin, isa jarriko dugu, isa, bider, bi, bider 3, eta azkenik ia, i, ber 3. Gogoratu, hemen bat dugula, beraz izango txateke, bat bider 3. Beraz, berdin egingo genuke. 3 ber 3 izango litzateke 27, bider, isa, bi ber 3 izango da 6, eta azkenik bider, i, berdin, i ber 3. Beraz, hau izan da dana, mi esker ikusteagatik eta goratu, sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.